jakin mina. Material aurreratuen edo advanced materials deitzen dien. Emozioen espresioa antropologikoki esan genezake evolutiboa. Eta ekonomia zirkularra azkenean da zure ondoan bizi den. Janari sustengarriak. Demokratizatu edo kontrolatu egin beharko zen. Adimena artifiziala da, makina inteligenteak sortzea. Hirien hobekuntzarako zuzenduta dauden bat ikerketa egiten duzeta, bai teknologikotik. Zein da mugikorrik egokiena niretzat? Zer da medikuak egin behar didan erresonantzia magnetiko hori? Egia alda Pirinioetako ibonak desagertu egin behar direla 30 urtean? Nola dakit arnasten ari naizen airea aire garbia den ala ez? Irizpide zientifiko-teknologikoak behar ditugu hainbat galderei erantzunak emateko. Eta hortarako, garrantzitsua da gutxieneko zientzia ezagutza edukitzea. Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule Zientzia puntu-puntuan saiora. Ongi etorri Nafarroko Unibertsitate Publikoak bultzatzen duen podcast honetara. Hau aurkezpen atala duzu. Hasierakoa. Galdera asko ditugu zientziaren inguruan. Zer da zientzia? Zergatik da beharrezkoa zientziaren divulgazioa? Zergatik podcast hau? Zientzia puntu-puntuan prestatu nahi honetan, hemen gurekin heltze artean Martin Larraza, Nafarroko Unibertsitate Publikoko errektore ordea. Ni Martin Larraza Quintana naiz, Nafarroako Unibertsitate Publikoko ekonomiako plangintza eta estrategiarako errektore ordea, eta horretaz gain ikertzailea. Enpresaren kudeaketako departamentuko katedraduna naiz, hain zuzen ere enpresaren antolaketako arloan, eta nire burua ikertzaile bezala ikusten dut. Unibertsitatearen zereginak bi direla onartu izan da duela gutxi arte, irakaskuntza alde batetiken eta ikerketa bestetiken. Baina azken urteotan beste egin behar bat ere baduela askoren ahotan dabil, ez? Justu 3. eginkizun bat, ez? Unibertsitatean lantzen den jakintza gizarteari helaraztea. Gizartearekin dituen harreman horiek sendotuz eta komunikazio bidea erraztuz. Horregatiken podcast hau? Zientzia puntu-puntuan? Bai, hori da. Zuko oso gaipatu duzu. Gure zerinkizune arruntak edo betikoak izan dira hori hezkuntza, irakaskuntza egitea, eta gero bestaldetik ikertzea, baina ulertzen da gaur egun, eta hori horrela izan behar du, zientzia hori ere arlo edo zientzilarien esparrutik kanpo geratu behar dela, bai, atera behar dela eta gizarteratu behar dugula. Transferentzia deitzen diogu, eta hori modu ezberdina daude egiteko, eta horietako bat da orain martxan jartzen ari garen podcast hau. Gu baditugu beste tresna batzuk, ere baditugula hor martxan jarriak YouTube kanal bat, eta beste hainbat ekintza egiten dira, eta orain podcast hau hori pixkat osatzera dator. Orain pandemiako garaitan ere bai, web horrian, hainbat idazki argitaratu dira, hor non adituek gai ezberdinetan, ez bakarrik biologian eta virusetan, baizik eta ekonomian eta gizarte zientzietan orokorrean, bere iritziak eman izan dituzten, pixka bat, nundi norakoak edo nundi jo genezaken eta gauzak nola mugitu behar ziren, pixkat argitzereko helburu horrekin, ez da? Gure ingurune guztia eta gure mundu eta unibertso osoa ulertzeko giltza zientzian dago. Nire iritzia da agian hobeto egongo ginatekela zientziarik gabe, ze askotan. Martin, orain gutxi arte ikerlariek uste zuten etzela beharrezkoa euren ikerketen berri ematea. Gaur egun berriz gauzak aldatu dira lehen aipatu dugun bezala. Bai. Ez, hemen ere nabari duzue? Bai, nabaritzen da, eta gero eta nik uste gero eta gehiago kargiago dugu hori de egin behar dela, ezta? Bai, egia dago tradizionalki edo, gure jakintzarloan buru belarri sartuta egon garela, gure mundu txikian, ez da gure torre horretan, marfilezko torre horretan, gure ideiekin bueltaka, baina gero egia da, eta gero eta nik kontzienteago gara denok, ez bakarrik instituzio bezala, baizik eta ikertzaile
bakarko bezala, hori helaratu behar dela, gizarteratu behar dela, eta hori gizarteratzeko beste hizkuntza bat erabili behar duzu, beste hitz batzuk eta beste tresna batzuk. Gure ohitura da, gure ikerketak artikulu zientifiko batean idaztea, eta gero gure aldizkari zientifikotan argitaratu zientzilariek irakurri dezaten. Hori gizarteari orokorren ez zaio iristen, orduan beste bide batzuk bilatu behar dira. Eta horretarako dago podcast hau bideratuta, non gizarte osoari beste hizkuntza bat erabiliz atzaldu behar diogu, nik zer egin dudan, zer aurkitu dudan, nik zer dakit, atzo ez nekiena eta gaur bai dakiedana eta zuretzako baliagarria izan daitekena. Jakinduria, kontserbatzailerik eta gehigarririk gabe, zientzia puntu-puntuan. Ikerlari batzuen iritziz, zientzia modu errezean zabaltzea ez da oso erresa. Zaila. Eta batzutan zalantzan jartzen dute merezi duen ala ez mezua errestea denok uler dezagun. Erraza ez da, hori ez da. Eta gainera ez gaude ohituta, ez daukagu ohituari, ez daukagu tresnarik, ez daukagu jakintza hori, ez dugu garatu gure baitan. Orduan erraza ez da, baina nik uste bai egin behar dela. Nik uste gizarteak gerota gehiago eskatzen du. Hezkuntza maila altuagoa da, eta horrek zure hezkuntza maila gora duanean, zure galderak ere errazago paratzen dizkiozu zure buruari, eta erantzuna behar dituzu, eta orduan erantzunaren bila zabiltzanean, zientzilariek. Gainera, egia da, gaur egungo mundu hiperkonektatu honetan informazioa gehiegizkoa eta guztia daukagula, ezta? Infosikazioa. Bai, eta batzutan denok nahi duguna da erantzun zuzena eman behar digun pertsona hori aurkitzea. Eta nik uste dut hainbat gaur egungo arazoei begiratuta eta gaur egun pariatzenaren krisia adibide, ezta hor aditu entzun bertzaio eta nortzu dira adituak? Arlo askotan zientzilari horiek horretan dabiltza denak, eta ze guk nahiko neutroa gara alde horretatik, ez da neutralak, nolabait ere esateko, eta orduan saiatzen gara erantzun zuzena bilatzen, badugu metodo bat, eta metodoren arabera ez ditugu ustekoak esaten, baizik eta erantzunak, eta orduan, naiz ez askotan zailak izaten dira erantzunak aurkitzea, eta punturen batean ustezkoak ez da, baina, adituek aurkitzea eta jakitea nondo den, nik uste horrek jendeak gero eta gehiago estimatzen duela. Batez ere fake newsak ere zabaldu direlako zientzia munduan. Informazioaren aro honetan, informazio hori goz onerako eta txarrerako erabiltzen da. Orduan, intoxikazio eta informazio mundu horretan, sartzen da izazkigu gure baitugu dispositibo pilo bat, eta edozein gauza sartzen digute. Orduan, horregatik gero eta garrantzitsuagoa da, informazio fidagarria eta informazio helarazle fidagarriak aurkitzea. Eta nik uste kasu askotan zientzielarien artean aurkitu daitezkera hori. 1000 lagunetiken gora ari dira ikerketa lanean Nafarroko Unibertsitate Publikoan. 6 ikerketa institutu dauzkagu, bakoitzak hor badaukagu Smart Citieseko ikerketa institutua deitzen dena, hirien hobekuntzarako zuzenduta dauden bat ikerketa egiten duzeta, bai teknologikotik, bai energian erabileratik eta informatikatik, gero badugu beste material aurreratuen edo advanced materials deitzen dien arloan ikertzen duten ikertzaileek, gero badugu ekonomia eta enpresen kudeaketan dihartzen duen ikerketa instituto bat, gero janarien inguruan ikertzen duen, janari sustengarriak, segurak izan daitezten, osasungarriak, prozesuak eta zertzen dituzte eta elikagaiak eta proposak izan daitezte. Gero badugu e-komunitas ikerketa institutua, gaur egungo gizartean erronkei erantzuteko ikerketa proiektuak, eta gero azkena da IMAP, hauek biologia aplikatuan diaurten duten ikertzailea dira. Zientzia puntu-puntuan, Nupen podcasta. Zein dira, Martin, epe laburrean denon ahotan izan behar ditugun aurkikuntzak? Aipatuko zenituzke, zein diren gure bizitza aldatu behar duten aurrerapen horiek? Seguruenik, lehen burura etortzazkigunak teknologiarekin lotuta daude, ezta? Eta, orain asko aipatzen da, eta datuen zientzia hainbeste datu dauzkagu, eta hori nola manejatu, hori orain ikasten ari gara, ezta? Eta hori nola etekin atera oneranko, ezta? Garrantzitsua izango ere bai inteligentzia artifiziala deitzen dugun hori, horre asko garatu da, eta horre garatuko da hurrengo urteetan. Eta nik uste gero hori nola dena antolatu eta nola humanizatu edo hori oso garrantzitsua izan behar da. Nik uste hurrengo urteetan teknologia eta izararen arteko oreka bat bilatzera joan behar dugula,
Eta, bueno, bi arlo horiek ez bakarrik alde teknologikoan baizik, da, giza arlo horretan eta humanizazio horretan badagoela ze landu. Menuan mota guztietako jakintzak, egiazko jakiteak, puntu-puntuan beti ere. Zientziaren funtsezko osagaiak zein dira? Kuriositatea eta antolaketa. Metodo bat jarraitu behar duzu gauzak, egin behar dira pausuz pauso. Zientzia burburrean, pilpilean edo labean? Burburrean, bai. Egin behar dira gauzak, egosi egin behar dira, denbora behar dute eta ezin dira kita bateko erantzunak eman. Nola zerbitzatzen da zientzia? Puntuan Nafarroko Unibertsitate Publikoan? Bai, puntuan ez. Bere puntua dauka, bain egosi ondoren, ongi sukaldatu ondoren, bere puntuan. Bai. Zientzia bakarrik edo elkarlanean? Elkarlanean dudarik gabe. Galdera zailek jakintza arlo ezberdinen ekarpena behar dituzte, orduan hori lagun artean asko sobetu egiten da. Gainera asko entretenigarriagoa da. Zientzialariek dakite saltsak prestatzen. Bai, dudarik gabe, oso saltxeroa gara deno. Gauzak nahastea gustatzen zaigu, eta jakin, nasi besteekin, eta txarseroak. Martin Larraza jaunak Nafarroko Unibertsitate Publikoko errektore ordeak jantzi du mandarra estrainiko atal honetan. Eskerrik asko. Izan untxa. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.